Kaixo, emakumeak eta neskak zientzian nazioarteko eguna izan da aste honetan. 2016an egin zen lehenengo aldiz eta helburuak ziren emakume zientzialariak ikustaraztea, bokazio zientifikoak sustatzea eta estereotipoak apurtzea. Gaurko saioan jakin nahi dugu zenbateraino lortu diren helburu horiek eta zer gelditzen den oraindik lortzeko. Emakumeak zientzian egitasmoa otsailaren 11aren harira, neska eta emakume zientzialarien nazioarteko egunaren harira sorturiko ekimena da. Euskal Herriko Zientzia eta Teknologiaren sareko 34 erakundek bultzatutako ekimen bateratua da. Eta aurten, urte-urren berezia dute, 10 urte bete dituzte eta. Urte batzuk pasa dira ekimena sortu zenetik eta bilakaera ere izan du egitasmoak. Gizartearen hezkuntza sistemaren eta zientzia ingurunearen erronka berrietara egokitu behar izan du. Emakumeak zientzian nola dauden, zer aldatu den, eta etorkizunari begira dituzten asmoen gainean hausnartuko dugu ekimenaren hastapenetan ibili zen Itziar Otegirekin eta gaur egungo kide den Oihana Badilorekin. Kaixo Itziar, kaixo Oihana, esan dugu emakumeak zientzian egitasmoak 10 urte bete dituela, ezta? Itziar, joan gaitezen hasierara, nola sortu zen, zein zen testu ingurua? 2016 urtean Nazio Batuen erakundeak pentsatu zuen edo erabaki zuen otsailaren 11 izendatzea nazioarteko neska eta emakume zientzialarien eguna. Eta, nik garai hartan, nanogunen nengoen lanean ja, eta ikerlari batzuk gerturatu ziren, esatea, hurrengo urteari begira, 2017ari begira, gustatuko litzaiekela, pixka bat horren inguruko programa bat edo ekintza batzuk antolatzea. Eta hori izan zen lehenengo hazia. Nolakoa izan zen lehen programa hura? Oso xumea izan zen gaur egungoarekin konparatuta. Baina, bai egon zela publikoan hitzei zuzentzeko gogo bat, hasieratik, eta egin genuen ekintza bat haurrekin, beste bat nerabeekin, eta beste bat komunitate zientifikoari zuzendua. Esan duzu, nanogunen izan zela programa hori. Hori nanogunen egin genuen, baina egia da beste ikerketa zentro batzuetako ikerlariekin eta harremanetan jartzen hasi zirela baita ere ikerlari haiek, eta lehenengo edizio hortan ja, pixka bat hasi zen, haien arteko erlazio bat eta sortzen. Sarea osatzen, ez da orduan hasi zen. Eta, hortik aurrera, beti taldean egin da lana. Oihana, zuetzen den hasiera hartan, Ni ez negon hasiera hartan. Gustorari zara historia gogoratzen. Ni nago gaur egun, pila bat garela, aurten 10. urte hurrena, aurten 34 zentrok sinatu dugu hitzarmena, imaginatu. Esan daiteke inoiz baino sendoago edo biziago dagoela egitasmoa. Esango genuke baietz. Aurten gaudela oso sendo eta oso bizi. Eta marea bihurtu gara. Aurrera goitzen dugu leloari buruz, baina zer aldatu da? Gaur egun esan daiteke emakumeek zientzian izan behar duten paperaren inguruan kontzientzia handiagoa dagoela? Esango genuke baietz. Erreferenteak bai bizibilizatu direla 10 urte hauetan, eta orain pixkat haratago joan nahi gara. Orain animatzen ditugu neskak eta emakumeak etortzen zientzia sistemara, eta orain sortu nahi ditugun lan baldintzak hobeto nahi ditugu, beraiek behin animatuta eta etortzen direnean eroso sentitzeko eta beraien lan ibilbidea jasangarria izateko. Abenduan ekitaldi bat egintzen duten, pixka bat 10 urte haiek gogoratzeko. Okurritu zitzaigun oso polita izango zela, Itziar bezalako emakumeei omenaldia egitea, eta orduan hitzordua eman genien bideo bat grabatzeko hitzekiekin banan-banan, baina beraiek ez zekiten besteak egongo zirela. Zustekoa izan zen. Sorpresa bat izan zen orduan, elkartu ziren eta guan ginen bideo bat grabatzeko. Eta grabatu genuen beraien erreakzioa eta baita han sortutako elkarrizketa.
oso polita izan duzela, gogorazten nola hasi ziren, non gauden, eta bideo hori hunkigarria da eta oso argi uzten du zer garen orain komunitate bat bateratuta gaudela eta hori bizia gaudela. Itziar, hasiera hartan helburu zehatz batzuk jarri ziren, ezta? Gogoratuko dugu zeintzuk ziren hasiera hartako helburuak? Gaur egun zientzian edo momentu hartan zientzian zeuden emakumeen ikusgarritasuna handitzea helburuetako bat zela, askotan gutxi ateratzen zirela plazara. Beste alde batetik badago nolabaiteko uste bat edo sentsazio batez, karrera zientifiko-teknikoa gizonezkoen esparrua direlakoa, eta hori pixkat apurtzea nahi genuen, ez? Eta hirugarrenetik gazteenak zientzia karreretara eta karrera teknologikoetara gerturatzen saiatzea, ez? Hasieran informatika emakumeen gauza zen? Bai. 20. mendearen zati handi batean, ordenagailuen programazioa emakumeen lana zen. Idazkari edo telefonista izatearen antzekoa zela, uste baitzen. Hardwarearen diseinuaz berriz gizonak arduratzen ziren. Makina fisikoa sortzea, ingeniaritza zaila zela iruditzen baizitzaien. Euskaraz konputagailua dena, ingelesez konputer da, eta gaztelaniaz konputadora. Bi hitz horiek jatorriz, konputazio eta kalkulu lanak egiten zituzten emakumei erreferentzia egiteko erabilitzen ziren makina elektronikoak asmatu aurretik. ENIAC, lehenengo konputagailu elektronikoa, gizonezko batzuek eraiki zuten, baina ez egiten hura programatzen. 6 emakume matematikarik jarri zuten martxan. Baina ordenagailuak etxeetara iristen hasi zirenean, publizitate enpresek erabaki zuten jostailu horiek mutiko eta gizonentzat zirela. Eta marketing estrategia horrek emakumeak jokoz kanpo utzi zituen. Naia Idoiaga psikologian doktorea da, eta Eba Epelde kimika ingeniaritzan. Biak FEM-STEM proiektuaren ikertzaile nagusiak dira. Gaur lanbilera bat dute Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza Fakultatean proiektuan parte hartzen duten kideetako batzuekin. Zientzia, teknologia eta hezkuntza arloko EHUko irakasle, ikertzaile eta ikasleak dira. FEM-STEM Europako proiektu bat da, eta Euskal Herriko Unibertsitateak Grezia, Lituania eta Txipreko Unibertsitate eta erakunde banarekin garatu du ekimena. Proiektuaren izenak iradokitzen du egitasmoaren xedea zein den. Hau da, STEM arloak, zientzia, teknologia, matematika eta ingeniaritzako ikasketak emakumeengana gerturatzea. Helburu konkretua da, azken finean, nolabaiteko bide hori emakumei erraztea zientzia munduan, STEM munduan, beraien karrera egin nahi baldin badute. Eta karrera hori ikuspuntuan hitz batetatik ikusita, bai, akademian jarraitu, baina baita ere ekintzailetza proiektu bat sortu, edo industria da bideratu. Hemen ez dugu behar, printzipioz superhumanik behar dugu, bide horretan eroso sentitu daitezkeen emakumeak eta horretarako bideak berak izan behar du eroso. Miren Ugarrizak 23 urte bitu eta ingeniaritza kimikoa ikasi du. Doktoretza egiten ari da orain. FEM-STEM proiektuan parte hartu duen ikasleetako bat da. Proiektua oso baliagarria da ikusteko ze behar dauzen neskak zientzia karreretara hurbiltzeko, eta ni ikasle moduan eta neska gazte moduan, nire ustez gauzarik lagungarrienetako eta berazgarrienetako bat erreferenteak ezagutzea da. Ze haien esperientzietaz eta azkenean nire karrera be hornitu egin da. Egun unibertsitatean matrikulatzen diren pertsonen erdia baino gehiago emakumeak dira, baina oraindik arlo batzuk bereziki maskulinizatuak daude. Badaude karrera zehatz batzuk, oraindik oso maskulinizatuak dauden, bereziki ingenieritzekin lotua, zientzietan ere batzutan ematen da, eta gero batzutan gainera agertzen da adibidez
azkeneko ikerketa diote fizikan adibidez, badagoela nolabaiteko guraiza efektu bat, non hazten diren emakume gehiago, baina bukatzen duten gizon gehiagok. Matematikan bertan ikusi da, historikoki emakumeak zeudela gehien bat matematika arloan, eta orain guraize efektu bat sortu da, non kriston berakada egondan azkenengo 30 urtetan, izan ere orain erlazionatzen da, hori dimen artifiziala, ez dakizan esan ez, holako ingeniaritza matematiko arlo horretara, eta emakumeak nolabait ja ez daude hain eroso horretan, eta matematika aukeratzeari utzi diote. FemSTEM proiektuak unibertsitatean dauden emakume ikasleentzat eta irakasleentzat erremintak garatu nahi izan ditu. Horretarako, egoeraren diagnosia egin zuten lehenik irakasle, ikasle, ikertzaile eta enpresa eta industria munduko emakumeekin batera. Identifikatu genituen 4 bloke edo, non arazoak ditugun. Orduan, bata zen estereotipoen kontua, genero eta inkluso STEM estereotipoak. Beste bat izan zen, nolabait, igual behar ditugula gaitasun batzu landu, lidergotza, ez dakit alderana, baita ere gatazken kudeaketa, hainbat arlor, inkluso baita ere psikologikoki edo, adibidez, iruzurtiaren sindromea ere irten zen, nahiko garrantzitsua izan daitekena lantzeko, eta bestetik ere, ekintzailetza, bebai. STEM arloko ikasle eta irakasleentzat formakuntza materiala sortu ostean, zenbait lan saio eta hitzaldi antolatu dituzte. Konturatu ginen, iruzurtiaren sindromearen inguruan, askok sufritu egin dugula. Sentitzen gara, igual, ez garela kapazak, edo lortu dugun guztia. Ez dela esan gure ahalmenagatik, baizik eta igual zorizko gauza bat izan dela, edo, momentu honean egon ginen, edo auskalo, bai? Ez dugu errekonozitzen, agian gure gaitasunengatik izan dela. Landu dugu bereziki, hainbat ikerketek eta adierazi izan dutelako emakumeek ez gaudela askotan eroso gizonezkoen lidergo motekin, eta hain ohiko diren lidergo mota horiekin. Eta bestelako lidergo mota batzuk ere gauza ditzakegula, nolabait landu behar dira lidergo mota horiek emakumeok ere sentitzeko lider izan gaitezkela, baina lider izan gaitezkela gu eroso gauden posizio batetatik. Zientzia arloan orokorrean gertatzen zaiguna emakume referentekin da, edozein numeri edo edozein gaztetxori galdetzen behar ezagutzen duzu emakume zientzialaren bat, zan zute bai, noski, Marie Curie. Orduan, baina ezagutzen dugu hori, eta ez dugu ezagutzen besterik, eta garrantzitsua da referenteak eukitza, baina baita ere gure hurbileko referenteak izan daitezela, bai, referente. Guretzako ere lekua dagoela sinestarazteko eta txikitatik ikusteko. Ekintzailetzan erreferenteak diren adituekin egin dituzte formakuntzak. Hitzaldien bidez, enpresak sortu dituzten emakumeen testigantzak ezagutu dituzte ikasleek. FemSTEM webgunean gainera, STEM ibilbideak egin dituzten emakumeen testigantzak bildu dituzte. STEM karrera batzuen planak ere irudikatu dituzte, karrera horiei buruzko informazioarekin. Lurralde ezberdinetako profesionalekin tutoretzarako aukerak eskaintzen dizkiete ikasleei eta enpresetan praktikaldiak kudeatzen dituzte. 2 urteko proiektua amaitu dute dagoeneko, urrian kongresu batekin amaiera eman zioten, baina aurrera begira lan asko dago egiteko. FemSTEM igual ondorio edo ez dakit ekarpenik garrantzitsuenetariko bat izan da sare bat eratu dugula. Bai, emakumeen artean, sare oso potentea, eta bai konturatu gara, orain difusioarekin hasi garela eta ikastetxe asko interesatu egin direla, agian estrapolatu daitekela hori batxilergora, DBH-era, inkluso maila bereko mailetara ere, txikitatik datu horrek hobetzeko nolabait. Itziar, oraintxe pasa berri da otsailak 11, nola daude edo nola zaudete emakumeak zientzian? Zer esango zenuke? Nik uste dut aurrera pausoak eman direla. 10 urteetan
gauzak orokorrean gizartean aldatu direla. Eta gure aldetik emakumeak zientzianetik nik uste lan bat egin dela eta lorpenak lortu direla batez ere agian ikusgarritasunaren aldetik eta estereotipoak apurtzearen aldetik lan asko egin da. Pentsatu nahi dut neska batzuen bokazioak ere nolabait sustatu direla, baina ja neurtzeko zailagoa dela. Ez dugu neurtu. Badakigu 51.000 pertsonek parte hartu dutela 10 urte hauetan. Asko dela. Aurtengo leloa izan da marea bizia Bai, gara. marea bizia Horrek gara. erakusten du lelo horrek edo esaldi horrek ekimena gaur egun ze puntuta dagoen, ezta? Bai, leloa pentsatu genuen eta leloak bateratu nahi du hori, ekarpen askoren batuketa garela, bizirik gaudela eta batez ere eraldatzeko gaitasuna daukagula. Hitz egin dezagun manifestuaz, izan Bai. ere aurten 10 urte horiek ospatzeko edo manifestu bat argitaratu duzue, eta bertan etorkizunera begira 9 ekintza. Bai, Ez bai, jaso bai. dituzu, ezta? 10. edizio honetan egin genuen oso hausnarketa prozeso sakon bat, eta bai erabaki genula momentu ona zela berriro idazteko gure helburuak. Eta orduan gure manifestu horretan gure helburua da mareari pixkat norabidea ematea, mundu guztiak irakurtzea ondo, eta hor hitz egiten dugu bai estereotipoez, hitz egiten dugu egiteko aldaketa estrategikoak, zientzia sisteman, hitz egiten dugu lan ibilbide profesionali buruz. Itziar, ekintzetako askotan STEAM aipatzen, ez da gogoratuko dugu zer den STEAM, edo zer dagoen STEAM kontzeptu horren atzean. STEAM inizial horien atzean edo, ingelesez izango lirateke, zientzia, teknologia, ingenieritza, artea eta matematiken disiplinak bateratzen dituen esparrua edo, eta importantzia ematen zaio arlo horietan bokazioak sortzeari eta gizartean daukaten balioa erakusteari. Aterki handi horren azpian neska eta emakume geroz eta gehiago sartzea izango litzateke helburua, ezta? Baldintza egokietan esan dezagun, ezta? Hori da beti esan duguna, ez? Lan bikoitz badela, ez? Paraleloan doana, animatu behar du jendea zientzian sartzen, emakumeak, eta azkenean pertsonak mota askotakoak gara. Ez gara mota batetakoa bakarrik, izan gaitezke emakumeak gizonak, izan gaitezke baita ere, sentiberagoak edo arrazionalagoak edo beste 1000 modutakoak izan gaitezke, ez? Eta ideia da, guzti horiek erakarri nahi ditugu, edo behintzat nahi dugu ikus dezaten zientzia eta teknologia badirela beraiek garatzeko esparru interesgarri bat nahi badute, eta era berean lan egin behar dugu erakundeetatik etortzen direnean sistema egoki bat topatu dezaten. Ez daitezen etorri eta esan ez duten kajatzen, ez? Asko aipatzen den beste hitz baten da ikusgaitasunarena, ez da? Funtsezkoa da, beti laguntzen du erreferentei izena bizena jartzea, baina berez ez litzateke izan beharko helburua. Itziarrek esan duen bezala, bai animatu behar ditugu, erreferentea jarri behar ditugu, baina behin animatuta oso ondo zaindu behar dugu zer daukagun barruan, eta dauden emakume zientzilariak ondo zaindu beraien lan ibilbide luzea egiteko nahi baldin badute, eta ongi etorriak direna ondo hasteko beraien ibilbidea, baina bai garrantzitsua da ezagutzaraztea ditugun emakume zientzilariak, ze oso onak ditugu, eta uste dut orain ja ezagutzen ditugula pila bat, ez? Hasieran ia Europar proiektu hondietan eta horrela ez zihoazten lehenengo autore bezala, eta hori junda aldatzen.
Emakume zientzialariek gizartean duten ikusgaitasuna kuantifikatzeko modua izan daiteke, adibidez, hedabideetan zenbat agertzen diren neurtzea. Ez da harritzekoa pentsatzea eta datuek hala baieztatzen dute, gizonezkoak baino gutxiago agertzen direla. Baina garrantzitsua izan daiteke baita ere beste galdera bat egitea. Ez nuen ikertu bakarrik asko agertzen ziren edo gutxi agertzen ziren, baizik eta nola irudikatzen ziren eta horrek, ze esplikazio zeukan. Maider Reizmendi Iraola Euskal Herriko Unibertsitateko gure ikertaldeko ikertzailea da, gizarte komunikazioan doktorea. Urteak daramatza emakume zientzialarien ikusgaitasuna eta irudikeria ikertzen. Tesia ere gai horri buruzkoa egin du. Bere ikerketarako 2014 eta 2019 urteen artean, Euskal Herriko hainbat webgunetan zientzialari hitza zuten testuak ikertu zituen eta laginak atera. Hedabide horietako zientzia arduradun eta kazetariak elkarrizketatu zituen, eta zientziaren munduan, generoan eta komunikazioan adituak ziren pertsonengana ere jo zuen. Ondorio nagusietako bat izan da, emakumeak komunikabideetan gero eta gehiago agertzen direla. Kuantitatiboki, emaitza politia iruditu zitzaion. Kontua zen nola agertzen zian. Ikusi nun bazeudela norabait emakume zientzialarian estatusa edo rola ezbaian jartzeko bi modu. Batetik, disiplinatik bertatik zetorren zalantza bat. Esanet, giza eta gizarte zientzietan aritzen dien emakumeak ez zaie zientzialari rola edo estatusa ematen. Agertzen dira joera sozialen interpretatzaile modura. Emaitzak erakutsi du, giza eta gizarte zientzietako emakumeetaz hitz egiten denean, ez dela haien metodologia edo ikerketan sakontzen, aurreko lanei erreferentziarik ez zaiola egiten. Azken finean, ez dela fokua haien lanean jartzen, baizik eta egiten duten interpretazioan. Zientzia zehatzetan diharduten emakumei bestalde, ez zaie haien disiplina zalantzan jartzen, baina estereotipoen atea handia zabaltzen da. Itxurari eta janzkerari dagozkionak gutxitu diren arren, bestelako batzuk agertzen dira. Zer da kontua aipatzen ditugula adibidez familia askotan. Batzutan datu biografiko moduan. Beste batzutan zailtasunen lotua esanet, kontziliaziorako zein zailtasun dituzten. Eta beste batzutan berriz bokazio lotuta. Nondik sortu zaio emakumeani zientzian aritzeko bokazioa? Eta beti dago edo familia, edo irakasleren bat, zergatik arraro jotzen delako oraindik ere emakume bat zientzian aritzen. Ondorio nagusietako bata, oraindik ere zientzian gizonezkoak direla aktore nagusiak eta emakumeek salbuespen izaten jarraitzen dutela. Eizmendik, emakumeek zientzian pairatzen duten diskriminazioa arintzeko proposamenak ere planteatzen ditu. Bata oso sinplea, zientzialariei izen-abizenak jartzea da, edo eta ikerketa talde handiak aipatzen direnean, kideen izenak zehaztea. Kualitatiboki, nolabait, tratamendua hobetzeko zer egin daiteke? Batetik, giza eta gizarte zientzietan aritzen diren zientzialari horiei, zientzialari izaera ezagutu, hortarako, esanet, erabili behar duzu hitza bera. Eta bestetik, zientziako gorretan aritzen diren pertsona horiek non talka bat egiten duten beren emakume rol hori eta zientzialari rol horrek, nolabait, normaltasun parametroetan irudikatu edo aurkeztu. Maider Reizmendik Fezitekin, Zientzia eta Teknologiako Espainiako Fundazioarekin elkarlanean ere egin ditu zenbait ikerketa. Horietako batean komunikabidetan zientzialarien agerpena aztertu zuten. Hor ikusi genuna zen, emakumei gutxiago konsultatzen zaiela, naiz eta borondatea izan, zergatik batzutan erabiltzen dien irizpideak dialako lehen aritu da eta baietz esan zigun orduan erraztasun gehiago daukagu baietz esateko,
edo nolabait talde buruetara juteko, talde buru gehienak agian gizonezkoak dira naiz eta ikerketa emakumezko batek gidatu. Komunikabidetan agertzen diren zientzialariek jasan dituzten irain eta bortizkeriak ere ikertu dituzte, eta horrere estereotipoen indarra handia nabarmendu dute. Hor ikusi zen, emakumeen kasuan, gehiago jasotzen dituztela nolabait beren gaitasun zientifikoa zalantzan jartzen dituzten aipamenak edo. Eta gizonen kasuan berriz, beren gaitasun zientifikoa ez dan beste zalantzan jartzen, eta orduan jartzen da zalantzan bere zintzotasuna, ia interesik badaukan. Dena den Eizmendik argi du aurrera pauso handiak eman direla, eta fokua zailtasunetan baino egindako bidean jarri behar dela. Emakumeak zientziaren mundura erakarri nahi badira behintzat. Itziar, askotan aipatzen da, neska gazteak zientziara erakartzea garrantzitsua dela, baina azken aldean gehiago aipatzen ari da zientzia bera dela aldatu behar dena, ezta? Bai. Zertan aldatu behar da eta zergatik? Bueno, aldatu behar da, azkenean zientziaren sistema edo denbora askoan zehar egon delako pentsatua gizonengandik gizonezkoentzat. Beraiek ziren zientzia egiten zutenak, orduan normala den bezala, beraien baldintzetara moldatzen zuten sistemari, baina gero eta anitzagoa da, gero eta anitzasun handiagoa dago, eta hori da gainera nahi duguna, ze gainera frogatu da, ez? Talde anitzak dauzkagunean, konponbide originalagoak eta orokorrean hobeak topatzen ditugula. Orduan zientziak hori nahi du, edo nahi izan behar duela uste dugu. Eta hortaz, egin behar duguna da, sistema hori poliki-poliki, edo pixkat azkarrago alba da, aldatzen joan, pertsona guzti horiek garatu ahal izateko beraien karrerak modu egokian eta modu duinean. Oiana, emakumeak zientzian sareak bereziki azpimarratzen ditu sarea zaintza eta elkartasuna, ezta? Etorkizuneko zientzia hobeagoa horiek kontuan izatetik etorriko da? Bai, niretzat argi dago, ekarpenak produktibitatearen gainetik baloratu behar direla, zientzia sistemaren neurriketak ere aldatu behar dira, eta hori lortzen dugunean, esango genuke, agian berdintasuna lortu dugula zientzia sisteman gutxienez. Itziar, amaitzeko non egongo da 10 urte barru emakumeak zientzian sarea, ekimena? Bueno, guri haian gustatuko litzaiguke pentsatzea, hemendik 10 urtetara ez dela beharko. Emakumeak zientzian bezalako ekimen bat. Baina gertatuko bada festa giroan ospatzea gustatuko litzaiguke, egindakoa elkarrekin ospatzeko eta partekatzen jarraitzeko, aizpatasun sortzen den aizpatasun guzti hori sarean zehar, jarraitzeko hori probesten eta disfrutatzen eta elkarbanatzen. Oso ondo Itziar, eskerrik asko Oiana. Errealista izan da emakumeak zientzian ekimenak bere helburu guztiak lor ditzan eta 10 urte barru ekimen hau beharrezkoa izan ez dadin lanean gogor segi beharko da, aldatzeko asko dagoelako. Adibidez, ikerketa zentroetako ateak zabaldu eta han lan egiten duten emakume zientzialarien lana ikustarazteak lagunduko du. Aurtengo edizioko 60 ekitaldiekin helburua gertuago dago zalantzarik gabe. Ezina, ekinez egina esan ohi da, beraz, geroz eta gutxiago falta da. Datorren astera arte, agur!